Auzolan 21 zerbitzuaren helburua tokiko agenda 21en prozesuetan aurreratuen dauden eta konpromiso gehien hartu dituzten udalerriei aitorpena egitea da. Udalerri multzo mugatu batean interes komunekoak eta berritzaileak izango diren proiektu pilotuak sustatzea eta horietan laguntzea du helburu. Proiektu horiek gerora erreferentzia izango dira sareko gainerako udalerrientzat. Gaur egun, hiru auzolan 21 daude martxan, eta horien artean, klima aldaketaren aurka borrokatzeko udal ordenantzarena dago. Horrelako udal ordenantza bat onartu duten estatuko lehen sei udalerriek parte hartzen dute auzolan horretan. Ordenantza eredua udalsarea 21ek diseinatu zuen eta 8. Kuadernoan dago. Juntamos 6 municipios que con asistencia técnica y con IOBE pues intentamos ver cómo desarrollar un programa de lucha contra el cambio climático en el seno de un municipio, ver cómo se integra todo con la participación ciudadana, cómo se integra internamente también en el municipio, cómo desarrollar un inventario de emisiones de gases de efecto invernadero en el municipio, que es la base que nos sirve a nosotros para ver luego qué actuaciones tenemos que llevar a cabo en ese programa de lucha contra el cambio climático. Y bueno, en definitiva, yo diría que es un proyecto piloto de unos municipios que estamos intentando establecer las pautas y las bases para aprobar y desarrollar una ordenanza de lucha contra el cambio climático a nivel local. Ordenantzaren helburua hauxe da. Udalek berotegi efektuko gasen isurketak murrizteko egiten duten lana arautzea eta klima aldaketaren aurkako egokitzen neurriak hartzea. Lehenengo azpimarratu behar dago udalsarearen paperan. Eta ez bakarrik udalsarea, IOBEren papera benetan baita ere oso importante izan dalako guzti hau bultzatzerakoan. Ordan norbeak zergatik bultzatzen du azken finean bai epe motzera eta bai epe luzera gure jendearen ongizarteare zaindu behar daukagulako. Eta nola zaintzen da bat norberaren osasuna zainduz, baino baita ere ingurugiroaren osasuna zainduz. Ordenantza batek regulatu egiten dulako gure eta gure ingurugiroaren arteko harreman hori. Ordenantza onartzeak zera eskatzen die udalerriei. Lehenengo pauso gisa, udaleko eta udalerriko berotegi efektuko gasen inventarioa kalkulatzea, 2006an diseinatutako tresna informatikoan oinarrituz. 5. Kuadernoan ere eskuragarri dago. Horri esker, garraio, etxe bizitza, zerbitzu, hondakin eta industria sektoreetako isurketak ezagutzeko aukera dago. Gainera, tresna berritu egin dugu, lehenengo sektoreko isurketa kalkulatzeko eta basoek xurgatutako zeobian neurtzeko. Jarraian, berotegi efektuko gas isurketen etorkizuneko proiektzio bat egitea eta horren bidez, helburuak finkatzeaz gain, horiek betea alizateko neurriak definitzea. Eta azkenik, klima aldaketa arintzeari eta egokitzeari buruzko tokiko politikaren ildoak finkatzeko udal programa bat onartzea. Neurriak ondokoak izango dira besteak beste. Energia aurreztea eta eraginkortasuna handitzea, energia berriztagarriak ezartzea, eraikuntza eta mugikortasun iraunkorra pilatzea, natur ingurunea babestea eta hondakinak ongi kudeatzea. Horretaz gainera, herritarren parte hartzea sustatzea, ordenantzaren helburuak lortzeko giltzarri baita. Esa participación de los ciudadanos, ese caminar del ayuntamiento con todos los procesos de sostenibilidad hacen que el cambio climático estemos evitando la emisión de gases efecto invernadero. Entonces conviene que esto vayamos trabajando en esta línea con objeto de, primero, sensibilizar a la población, porque no es un problema de la institución local, sino es un problema de todos los ciudadanos. Partaidetza importantea da, eta benetan egungo politikagintzan zerbait garrantzizkoa balima da, hori da, eta da gure jendearekin kontatzea, gure herritarrekin kontatzea, partaidetza hori egitea. Horrek ze esan nahi du kasu honetan klima aldaketaren inguruan gonbidatu behar ditugu. Klima aldaketaren aurkako programa tokiko agenda 21en ekintza planarekin eta Beronen kudeaketa mekanismoekin koordinatuta definitzen dela nabarmendu behar da. Horrek programa ebaluatzea eta urtero jarraipena egitea bermatzen du. El proceso que estamos llevando a cabo ahora lo queremos hacer de una forma conjunta. Queremos incluir el programa municipal de lucha contra el cambio climático dentro de lo que es el plan de acción. Bueno, esto también nos va a permitir
poder evaluar y hacer un seguimiento tanto del plan de acción como del programa municipal de lucha contra el cambio climático. Alderdi hori funtsezkoa da. Klima aldaketaren inguruan eskura dagoen informazioa herritarrei ematea albidetzen baitio udalari, programaren urteko emaitzen inguruko informazioa eta jakinarazpena bermatzeko behar diren mekanismoak ezarriz. Tokian toki, ekarpen handia egin daiteke klima aldaketaren aurkako borrokan eta Euskal Udalerriek horren aldeko apustua egin dute.